ongi etorri jaun Andreok. Guztion segurtasunerako eskertuko genizueke honako neurriak betetzea. Zuen eserlekuetan geratzea ekitaldia bukatu arte. Derrigorrezkoa da maskara jartzea. Ekitaldia bukatutakoan, eserita jarraitzea aretoko arduradunen aginduei kaso eginez, aretoa pixkanaka hustu ahal izateko. Por su seguridad, les agradecemos que permanezcan en sus asientos durante el transcurso de todo el evento. Es obligatorio el uso de mascarilla. Cuando finalice el acto, atiendan las indicaciones del personal de sala sin levantarse, para facilitar el desalojo paulatino de la sala. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak crossoverren jada laugarren egunera. Foru Aldundiko Kultura Departamentuaren partetik eta Kultur Factoryren partetik, eskerrik asko bertaratzeagatik. Dakizuen moduan, gaurko mahai ingurua LGTBIQA kolektiboaren inguruko telesaiak izango ditugu ez izpide. Dakigu moduan kolektibo honek errepresio eta bordizkeria handia jasa izan du historian zehar, eta naiz eta bide oso luze egin den, basakeri guzti honen kontra, giza eskubidetaz hitz egiten dugun bakoitzeko, konturatzen gara oraindik hastapenetan aurkitzen garela, zentzu askoetan. Azkenean, beraien eta guztion eskubideak lapurtuak izan direlako. Lurraldeka ere analizatu ezkero, badakigu beste lurralde batzuetan, ere oraindik eraiak izateko arriskua dutela, torturak eta atxiloketak jasaten dituztela. Zergatik eta bere edo gure maitasuna debekatuta dagoelako. Hemen ez dugu normaltasun hitza erabiliko, ikusgaitasuna baizik. Normala azkenen zer den sistema honek esaten digu gizon txuri heterosexuala dela. Beraz hori normaltzat hartzen badugu diskriminatorio ere izan daiteke. Beraz, ikusgaitasuna eta aldarrikapenaz hitz egingo dugu. Orduan eta ekoizpen gehiago daude, gai honi lotuta daudenak, sortzaile berak ere kolektiboko parte direnak, eta, beraien erronkak zein pozak plazaratzen dituztena telesaien bitartez. Besteak beste adibidez, Pose, Queer as Folk, Orange is the New Black, Modern Family, Veneno, Goenkale, gaiari lotuta edo zeharkan behintzet kolektiboarekin zerikusia duten gaiak tratatu izan dituzte. Baina telesaiak gai dira, benetan, errealitate hau, ez dakit, estereotipotik haratago erakusteko, plazaratzeko, eta adibidez, lesbianismoaren kasuan, lesbianismoa homosexualitatea bezain beste edo tamaina berdinean plazaratzen da. Umentzat ere adibidez, erreferenteak daude, bereiek ikusten dituzten, telesail, zein bestelako produktu, fikziozko produktuetan. Eta Euskal Herriari hemen ekoizten aldugu nahiko eta kalitatez eta tamainan. Horretarako, moderatzaile bikain badugu, Ilenia Benito dugu gurekin, Eraberrian, berdintasunerako aholkularian, kazetari bezala lanean dago orain, lanbidez kazetaria delako bera, eta bere barrenean zinezale eta irakurle bat borrokan omen ditu. Eta telesaiak, zinezale horretik nolabait pixkat lasaitua hartzeko erabiltzen duzu. Losten amaieraren defendatzailea da, Arya Starken taldekoa, eta Buffyren laguna. Hau mesedez, azaldu zazu behar bezala. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Mi esker. Maitena, eskerrik asko aurkezpen horrengatik eta eskerrik asko zuei solasaldi honetara etortzeagatik. Lehenik eta behin Gaizka Izagirre agurtu behar duz, bera egon behar zuen eserleku
honetan, baino ezin izan du etorri, beraz, hemendikan agur bero bat eta barkamena ere. Ez dut bere lana estropeatu nahi, saiatuko naiz, bera bezain ondo egiten, baina, bueno, Maitenak esan bezala, telesaien edo serien generoari buruz hitz egingo dugu arratsalde honetan, eta horretarako hizlari paregabeak ditugu, beraz, ni ja seguru sentitzen naiz eta gainera oso pozik. Lucia Baskaran lehendabizi agurtu egingo du, ze literaturaren mundutik ere badator, eta nigandik gertuago sentitzen dut, naiz eta gaur urruti egon, Cuerpos Malditos, Partir, eleberrien egilea. Lucia, arratsaldeon, zer moduz zaude? Arratsaldeon, oso ondo. Ez dakit mikrofonua ondo da bien. Ondo entzuten zaio Luciari? Zuri altua zaizu. Hola, xen? Orain bai. Hola, xen. Arratsaldeon, guztioi, oso pozik eta harro. Egoteagatik leheno komentatu dugu ez, iaz publiko bezala etorri nintzala, Isabel Calderón eta Lucia Bilmarren hitzaldi batera, eta bueno, primeran pasan eban, orduan gogotxu etorri naiz, eta gainera Aitziber eta Imanolekin, bueno, Aitziberri esan diot fana naizela. Eta ja ondo nesegea, juntu. Claro. Danak gara, Aitziber Garmendiaren fanak, aktorea, sortzailea eta telebistako aurkezlea. Ni arratsalde honetan kareta horren ondoren telesail baten barruan sentitu egin naiz. Antzekoa da Aitziber, zu horretan badakizu. Bai, kareta pilo bat gustatu zait gaina, neire engantzatu nau. Nik egia esan gaizkak deitu zidanean, esan hon, gaizka, nik super gustora joko naiz LGTBien inguruan hitzeitea, fikzioaren inguruan hitzeitea, arazo bakarra da, azken aldean oso serie gutxi ikusi ditu dela. Baina. Eta esan zidan, bueno, lasai, denbora ematen dizuna ikusi, eta gero horren inguruan ere eztabaidatzeko zuk profesional gisa, aktore gisa ere zerbait izango duzu esateko. Eta pentsatu nuen, bai, badukat gogoa horren inguruan hausnartzeko. Eta, bueno, gainera hemen eseri aurretik gure artean hizketan geundenean ere sortu dira gai pila bat oso mamitsuak eta horren inguruan nik uste gaur eztabaida polita izango dela. Bai, aukera izango, eta baita ere zer ikusi nahi dugun, edo ze ikasteko ere balioko digu, eta horretarako ere badugu Imanol Salaberria, sortzailea eta serie zalea. Behintzat gaur, serie gehien ikusi dituena seguru bazarela, Imanol. Bueno, ez da besterako ez. Bai, ongi etorri, zer zaude. Ondo, pizkatu urduri, uste dut normala dela. Bai, normala da, bai. Lehendabiziko galdera ekizute, aitorpen batekin hasi nahi genuen, eta Lucia, konta iguzu zein da zuri gustatzen zaizun serie hori, baina, bueno, batzutan ez dut esan nahi, ze jendeari ez zaio gustatzen, txarra dela esaten dute, baina zuri gustatu egiten zaizu, eta etxean igual eskutuka ikusten duzuna. Bueno, ez da telesail bat, da reality bat. Esan, ai ama. Gustatu ez dakit, fascinatu bai. Osea, mirestutan, bueno, neon, nik egia esan da ez dut telebista asko ikusten, baina, bueno, konfinatutak, lehenengo konfinamenduan, nik uste denok ginela hor Netflixakin gora eta bera, eta hasi nintzen ikusten gauza bat, hetero araua ez baldin badakizu zer dan, ikusi hori. Da, Love is Blind. Orduan, jendia jutea, emakumeak eta gizonak danak heterosexualak, noski juten dira emazte edo senarbila. Ez dira ezagutzen, eta dazkate zita batzuk, egunero batekin, baina ez duzu, ez zarete elkar ikusten, dago pareta bat. Eta ja, astea pasata gero, erabaki behar duzu norekin eskondu bertzean. Eta ikusten duzu zure senarra edo zure emaztea baiezkoa ematen duzunean. Eta da, osea, hitzeiteko modua, dinamikak, osea, da pasada bat. Osea, nik nahon, enun sinisten, baina benetazko jendia da, eta bai. Ostras. Apuntatuta, Osea, gaur bertan ikusi behar. Zer da hetero araua, hau? Hauxe. Hauxe da. Vale, oso ongi. Hostia, pues me lo pienso, pizka. Pentsatuko dut, ikusi aldu. Ikusi, Bai, Nik uste bai. Bueno, olako pila bat daude gaina, hetero arauan oinarritutakoak, Love Island edo orain hasi da baita ere, 5 neska eta 5 mutil,
La isla de La las isla de las tentaciones. tentaciones ere, ez? Bada oso hetero arauan oinarritutako Ez reality bat. ikusi. Ez da ere, bale. Ez ikusi. Kari, Imanol telesaiak ikusten ari da eta orduan ez ditu horrelako ikusten, bai. Ikusi dut Drag Race. Drag Race, RuPaul Drag Race. Bueno, baina Black Race, bai. Oso ona da. Baina bestiak... RuPaul ikusi nun baita ere, bai. RuPaul guai, Bai, banai gustatu zitzaidan, RuPaul. Representing. Aitzi bat, gauza berriak apuntatu dituzu, baina zein da zuk horrela eskutuan ikusten zuen telesai hori? Ba, bida, ni pentsatzen nahi zen, telesaia, nire guilty pleasure bat Bai. da, Luziak esan dunan arira, beste reality bat. Baina, kuriosoa da, bueno, eske, karo, zenbat reality daude eta zenbat badakit normalitza ez deula erabiliar maitena, baina hainbeste anormal dago mundun, osea, ba, reality hori da first dates, eta afaltzekotan askotan jartzen dut. Baina, beira, gauza bat positibo atera behar diot, eta da, klase guztitako parejak ikusi daitezkela bertan afaltzen, eta hetero araua apurtzen dun saio bat badala. Ez nau bat ere harro hori ikusi izanaz, hori ere esan behar dut, konfesatuko dut, baina derrepente ikusten juzu mai batean, oso elizkoiak dien boxeko bi militantea faltzen, eta beste mai batean bi drag edo bi mutil, edo neska bisexual bat eta beste mutil bat. Orduan, bueno, horrek pixka bat atentzioa erakartzen dit. Baina joango zinateke? Ez da atzeak are, osea, inoiz enaiz reality batera jungo, baina pixkat txirrisko batetik behiratzea arrimatuko nintzen. Bai, Aber nola itxen duten. Adibidez hori, kuadro bada first date, baina bai, niretzat iruditzen zait garrantzitsua hori hor egotia. Hau da, jende pilo bat ikusten du. Bai. Hori, eta hor, sexualidade desberdinak, gorputz desberdinak, klase desberdineko jendia egotia, zu. Bai. Como Rocito bezala, Rocito nik ez dut sekula ikusiko, baina tipa bat maltratoari buruz hitz egiten en prime time, Bai. ostra, ba, bere garrantzia dauka ere, ez? Bai. Horrei buruz ere hitz egingo dugu, errealitatea, fikzioa eta zeinen beharrezkoa den, baina Imanol, zure guilty pleasure ez dizugu galdetuko, baina bai zein da ikusi dezun azkeneko telesaia, edo zure guilty pleasure, esan nahi badezu esan, Esan dut, ja. Vale. A ber, ikusi doan azkenekoa, bueno, gaizkeri de Mandalorian jarri nion, baina egia da, hau igandetik aldatu dela, Vale. eta ikusi dut Feel Good eta It's a Sin. Eta, bueno, pues, en el tema. Claro, etxeko lanak eginda. etxeko lanak eginda, Zeinen ondo. Bai. Vale, ba, etxeko lanekin jarraituta, bueno, zuen iritzia ezagutu nahi dugu noski, baina datuak ere badaude, eta hau da, gaizkak emandako datuak eta komentatu egingo ditugu. Berak dio, Glad Behatoki Ipar-Amerikarrak 2019-2020ko datuak argitaratu berri ditu. Estatu Batuetako telesaietan, gehiak, lesbianak, bisexualak, trans edo queerrak diren ohiko pertsonaien kopurua. Zera dio, 9,1 LGTBIQ kolektibokoak izan direla aurten, eta aurreko urtean 10,2 izan zen. Aitzakia COVID-19. Noski, gaur egun edo zertarako aitzakia. Aitzakia da ez ze beste pertsonaientzat ez da aitzakia izan. Nola ikuste duzute zuek? Aitzakia balima da oso ridikuloa da aitzaki bezala. Ez dakit arrazoian uneango dan, baina aitzaki bezala. Patriarkatuaren aitzakiak oso kutreak direla Bai. beti, ez? Orduan, edozein aitzakia balio du heterosexualitatearen kanpo egiten, osea, hori ukatzeko. Orduan, oso kutrea iruditzen zait. Osea, ez daka inungo zentzurik, eta da pixkat feminismoan bezalakin da. Oain ez da tokatzen krisi bat daolako, oain ez da tokatzen COVID-a daolako, oain ez da tokatzen beste lehentasun batzuk daude, ez? Beti daolako aitzakiak. Nik uste dut baztergarri espektroan daudela oraindik, osea, nik entzuten dut askotan, en plan, pertsona marginalak dirala, pertsona marginarak garela, kolektibo marginal bat garela. Osea, pentsatu behar da, agian zinek marginatzen gaituen, ez da? Solo primero. Baina gure artean ere, sorkuntzan askotan marginatzen dugu konturatu gabe, ni entzun da nau laneko bilera batean sortze mailan nahi ginela,
fikzio baten kasuan, eta hemen igual ondo legoke bikote homosexual bat sartuko bagenu, ez? Ja. Hemen sartuko dugu, beraz guaia gehan, eta ez da hori, osea da, sartuko bagenu, ez, existentzia normal bat begiratzea bakarrik da, baina bai. Bai. Hori da, edo feminismoarekin bezala gertatzen da, martxoan bakarrik, ez? Ba, hemen baita ere, momentu honetan igual sartu behar da. Hori ikusi egiten da, orduan. Aitzakia COVID-19, COVID-19a leno ez egon, eta gutxi gora bera hor ginen, ez? Datuak, 9%, 10%, alde handirik ere ez dago. Interesgarria da, ze gero, Gladen txostenean ere esaten dute 18 urtetik 34 urtetara dagoen pertsonak estatu batuetan 20% identifikitzen direla LGTB bezala. 20%. Eta gero serietan bakarrik 10% da. Eta oain gutxiago. Orduan ez, ostia, 20% da poblazioaren un cuarto. Bai, egia da. Orduan, hori kontutzen izan behar da. Eta azkenean, nabarmegarria da nola sartzen diran, hori, parece, dirudi, eta jendeak pentsatzen du, sartzen ari direla con calzador. Claro. Baina ez da, hola. Insistimos. Bai. Baina fikzioaren munduan, kasi, bai, invisibilidade hori eman zaigu. Ja, emakumea oso gutxi ikusia balima dago fikzioaren munduan gizonarekin alderatuta. Baina LGTBIQ kolektiboa, eske gelditzen da. Baztergarriak. Aldaketa ere ikusi nahi dugu, ze egia da, aldatu egin garela eta aldatzen ari direla telesaiak. 80. hamarkadara arte gutxi gora bera, LGTBIQ kolektiboaren presentzia anekdotikoa zen, eta estereotipoak ere komentatuko ditugu zenolako pertsonaiak, baina, igual, gure entzule edo ikusleen artean gogoratuko dute, Buffy, Cazavampiros telesail horretan Imanolek ez du ikusi. Eta hori ez diot barkatuko. Nola ez zutela ikusi, mesedez? Txekolana. Bakarrik nago eszenatoki honetan. Eta publikoan, bakarrik nago ere? Ez dezute Buffy ikusi? Bai. Bale, eskerrak. Eta Ellen DeGeneresen telesai horretan baita ere oso naiza ez ikusi, ezagutuko dezute, ze oso famatu egin zen. Egia da, erreferenteak behar direla, ez? Horretan. Hor ikusi zute gakoa daola, ez hainbeste, sartu behar da, baizik eta erreferenteak izan. Bai, batez ere Ellen DeGeneres, Ellen DeGeneres ez da lesbiana normatibo bat, hau da, hetero, tipa butch da, oso rubia da, eta begi urdina ditu, eta oso amerikana da, baina egia da ez dala hetero normatiboa. Eta bai, eske referentiak, dago idazle bat ez dakit ezagutzen duzuen, seguru baietz, Tximamandan gozea ditzie, honen inguruan dauka hitzaldi bat oso politxa, izena du El peligro de la historia única. Eta bera kontatzen du, bera afrikarra da, eta bera nola hasi izan, irakurtzen eskuragai ziren liburuak, ziren hori, txurien historioak, txurien eleberriak, eta berak ez zekien zertan elurra, eta zertan porritx, eta zer. Eta, pentsatzen zuen, horrek eramaten zaitu, pentsatzea zure historia ez du balio. Zergatik idatziko dut nire historioa, honen ez baldin badakarat erreferente bat, ez? Eta, bai, oso argi daukat erreferentiak direla, naiz eta mainstreamak esan, igual dit. Umiak, ez bakarrik umiak, baina batez ere umiak erreferenteak behar dituzte. Errealitatera pegatuta daudenak ere, ez? Komentatugun bezala, pertsonaien zerrenda luze bat dugu, eta hori ikusi ezakegu Imanol ere, nola aldatu diren pertsonai horiek, behintzat, beraien perfila aldatzen joan da, eta eskerrak. Bai, aldatu da. Ni, 80 markako seriak ez ditut ikusi, barkatu. Nire gurasoak ez didaten usten telebista ikusten. Bai, oso gutxi, baina, pixka bat bai, baina ez. Oain zauden La Revancha, horregatik hainbeste ikusten dituzu, ez? Soy La Revancha. Eta, orduan, anekdota bat daukat, berez, nik nire gurasoak ohera joten zirenean,
Ni jaikitzen nintzen izkutuan eta telebista pizten nuen, oskuraz, nire, saloian, eta, bueno, ni 14 urte 15 nezkan, eta llegué a Cuiras Folk. Bai. Cuatro, claro. Wow. Claro. Cuatron botatzen zuten, gaualdean, eta, claro, hor ni de repente digo, hostia, zer aldatu da. O sea, me estoy poniendo cachondo, básicamente. O sea, fikzioak, eske pentsa ze eragin duen fikzioak, eh? Claro, es que niretzako hori zan. Zer desenkadenatzen du. Claro, ni nengoen en plan, hostia, gertatzen nahi da. Claro. Me hace cuestionarme la sexualidad. Eta gero, problematika bat dago, para temas referentes, hostia, es fuerte, eh? Ze azkenean Cuiras Folk da oso sexualizatua, festa, drogak, pertsonai lesbiokoak oso txarrak horitzen dugu, eta, claro, ni nengoen hola, bueno, gero estatu batuetakoak, eta ni nengoen hemen Donostian, esaten, esa es mi gente, hostia. Ja. Qué miedo, benetan. Eta, claro, esatu ez, ostras, eta lagun batek esaten zidan, Dionesera joango geha, eta nik, no, que esto, ¿cómo tiene que ser? Si es como eso, yo no quiero. Claro. Eta hori. Orduan oso garrantzitsua da, referenteak izatea. Claro. Azkenean, batek bat baldin badukazu, es peligrosillo. Claro, mundua deskubritzeko ere balio dute telesaiak, ez? Claro. Eta gaztetan gainera imaginatu, ez? Zer ikusi dugu gaztetan. Hori bai dela ezkutatzeko historioa, ez? Hori bai dela guilty pleasure, bai. Bai. Total, danaztan guilty pleasure. Dena. Orain, seri hori komentatu dezula, Imanol ez dakit LGTBIQ kolektiboa edo horrelako historioak ardatzartuta dituzten telesaiak, gero eta gehiago ikusi dugu, estreinatzen dira, zeintzuk gomendatuko zen dituzkete, zeintzuk ikusi dituzute, edo behintzat entzunda eta zuen zerrendan apuntatuta, hau laster ikusi behar dut. Vale. Azizu, bai. Vale. A ver, nik apuntatu daukat hemen Looking. Looking, en realidad, da gehiak dira. San Franciscon bizi dira, 4-5 egun gehiak dira, eta da pizkat Girls motatako serie bat, orduan bere eguneroko arazoak kontatzen dituzte, eta ez da melodrama izugarrizkoa, iesak beharrezkoa da, baina ez da, niretzako da pizkat como hostiak alibio, no? Orduan nik hori, eta gero dauka estena, sexu estena oso interesgarri bat, nire motatako korputz bat agertzen dana, bere esplizitoa, eta hori eskertu nuen. Ze bai, ez dira ikusten. Apuntatuta. Azuek, neskak? Nik uste eta aurreneko serietako bat gaiarekin lotuta izan zela The L Word, eta enaiz oso ondo gogoratzen, baina badakit nolabaiteko askatasun sentsazioa eman zidala hori ikusteak. Nolabait ikusgarri egiten zen gaia, eta ikusteak pantailaren bestaldean ni lasaitu egin nindun. Askeago sentitu nintzen pixkat hori ikustean. Horregatik iruditzait fikzioa oso importante dela. Askotan uste duguna baino karga handiagoa daukalako. Eta gainontzean, orain dela urte bete edo ikusi nun espezial, dela garun paralisi txiki bat daukan mutil homosexual baten historia, eta asko gustatu zitzaidan nola zeon kontatuta ze sinpletasunetik, gero egia da momentu askotan, topiko askotan eroitzen dela, seria asko bezala, baina, izan zen zerbait asko goxatu nuna zentzu hortan. Zein ongi. Ni konfinamenduan ere Feel Good ikusi neban, sortzailea eta aktoria eta zuzendaria pertsona berdina da. Bera bere bizitzan stand-up komedi egiten du, monologak egiten ditu, eta bi tipen arteko harreman bat, baina ez da horri buruz, hori bakarrik da, adikzioari buruz da berez. Eta asko gustatu zitzaidan, eske pila banda garitzen da zuzendariaren begira da. Asko nabaritzen da, tipo batek zuzendaria baldin bada edo tipa bat bere historia kontatzen oso desberdina da. Oain dela hilabete batzuk, Akelarre pelikula ikustera jo nintzen,
eta nire buruan hain baxua zeon nibela, hain beldur nintzen, ze demontre inbertzuten historio horrekin, gaina ikusita zuzendaria tipo bat zala, nigatean nintzen zinetik oso tranquil eta oso pozik, aize politia. Eta June Fernandezek, oain dela aste bete holan, argitaratu zuen kritika bat Pikara magazinen esaten notatzen dela pilo bat, zuzendaria tipo bat dela, sorginak neskak erabat sexualizatuak daudela, eta bar. Eta hor kontratu nintzen, me lan metido doblada, tio. Osea, nik pentsatzen eban, ni feminista naiz, eta pentsatzen eban argia nintzen, baina hain baxua dago nivela, edozein gauza ontzat hartzen dugu, ez? Justu orain komentatu dezula, sortzaileen inguruan ere hitz egin behar dugu, ze telesaileen atzean ez daude bakarrik aktoreak, bai, pantailan ikusi ditugu, baina sortzaileak daude horren atzetik, baino lehendabizi zuen lanetan, hiruak nolabait sortzaileak zarete. Telesaileak balio zaizue, zuk esauz orain, askatasuna sentitu nuen, ez dakit, idazterakoan inspirazioa, ez dakit, telesaileak erabiltzen dituzute zuen lanean? Eragina dute? Bai, karo, noski, azkenean telesaileak zinema dira. Eta zinema bezala hizkuntza hori erabiltzen dute. Orduan bai, eta gero serietan badago aukera pertsonaien garapena pixkat gehiago lantzeko, orduan hori nabarmentzen da. Eta sortzaileen begirada horrela Lucia komentatzen zuen bezala, baita ere, zehose badu barrenean, ez? Inspirazio iturri da askotan, ez? Zuk zerbait ikusten duzu, nolabait, nutritzen zaitulako eta hortik ere badatorrelako zure inspirazio iturria, eta beste askotan jakiteko zer ez duzu nahi edo nun ikusten duzun akatsa, eta kasu honetan, bai, gizonezko batek zuzendutako telesailetan edo filmeetan beti prioritatea handiko ematen zaio edo ia gehienetan edertasunari adibidez, eta nik bada gauzat oso esklabu sentierazten dauna, edertasuna erakutsi behar horrek, edo edertasuna gaina normalean gaztetasunarekin lotzen da, akats ikaragarri iruditzen zait, eta nik uste nuen, bai, oain komentatzen eginela, emakumeari asko eragiten dion, marka bat da, baina Imanolek esan du, bea ere, derrepente, identifikatuta ikusten dela, ez? Bere moduko gorputz bat ikusten duenean, da esaten duenean, ostras, bazan garaia. Esan nahi dut, igual ez da bakarrik emakumeen kontua, ni emakume eta feminista bezala erosotuago sentitzen naiz edertasun esklabutza horrekin, baina igual begirada zabaldu beharko litzateke, eta zuk komentatzen zenun, personaje gehiak beti diala oso guapoak, oso gelsiak, oso... Eta orduan, hor bada, esklabutza bat eta ez dakit oso ondo nundik egin dezakegun kontraerasoa zentzu hortan. Beste zer egiten? Claro, inklusio horren apustua egiten duten sortzaileak behintzat zuen inguruan nabaritzen dituzute, ezagutzen dituzute. Inguruan? Next. Pasa palabra. Nik fikzio hori, nik telebistan lan egin duten kasuetan, saiatzen naiz sortzen ditudan pertsonaiak askotan itxusiak izan daitezen. Iruditzen ditelako publikoa ere reedukatuen behar dela, ohitu behar dela pertsonai itxusiak ikusten ere, batez ere emakumeak, eta batez ere komedian. Beti ezi gaituztelako, azken fina fikzioa errealitatearen espilu bada askotan, eta beti ezi gaituzte, beti txukun, beti formal, beti eder eta beti gazte egotera, eta beti gizonezkoen zerbitzura komediaren kasuan, txistea zerbitzen. Eta, nire borroka partikularra kasu honetan ez dut fikziorik egiten noain, beste programa batean nago, baina borroka partikularra fikziozko pertsonai horiek esketxetarako sortzen ditudanean da beste emakume klase bat ikus dezala jendeak, ez? Emakume itxusia, konplejurik gabea, bere buruaz barre egiten dakiena eta komedia egiten duna, ez dela inorren musa, ez da inorren inspirazioa sortzeko gaitasuna daukagu, eta azken finean hori da erakutsi nahi dana. Totalmente. Nitz orain txalotuko nuke. Momentua. Komedia komentatzen dezula, Lucia komentatu dugu, ez? Eskerrak Isa eta Lucia bezalako emakumeak existitzen diala komedian, eta justu horren
alde burruka egiten dutela, ez? Bai, eta gainera iaz, hemen aipatu zuten gauz oso interesgarri bat, eurek etorritzean telesaiak eta feminismoaren inguruan hitz egitea. Eta esan zuten, Maialen hor dago, bai, igual laguntza eskatuko dizute. Isabelek esan zuten, feminismoa moda bat bilakatu dela, eta, bueno, serieetan eta notatzen dela, hori, errepresentazioan, eta bar. Baina hori bukatu ingo dela, eta ja, eurek hasi zirela ikusten, ja atzeaka, zijoazen berriro seriak egingo dugula beste pauso bat atzera. Hola izan zen, ez? Holako zoze? Bai, ez que ni horrekin gehatu nintzen, ni oso flipatuta gehatu nintzen, porque ni petxatzen duen Jose Ondo, porque bain telesaiak, ez dakit, representazio askoz zabalagoa dute, baina holako zoze... Eta berriz atzera egingo da? Bai, feminismoaren moda bukatzen danean, que se acabó lo que se daba de representatividad y no sé qué. A ver, claro, es que Isabel batez ere serie pilo bat ikusten ditu, zine pilo bat ikusten du, eta berak hori ikusten zula. Nik ez pentsatu nahi, baina, bueno. Ez dakitze... Gustatuko litzake pentsatzea homogenizatu egingo dela. Orduan, ez da hain nabarmena izango, no se va a sentir tanto con calzador, baina horre bango garela. Ojalá. Espero du baiet. Y si no, pues berriz egingo dugu. Berriz borrokara. Hori da bai, etorkizuna ez dakigu nolako izango den, baina iraultza transfeminista izango da, edo ez da izango Lucia. Bai, ez da? Ados zaudet, ez da? Claro. Sortzaile buruzari garela, gaizka komentatzen zigun inklusioaren aldeko apustua egiten dutenak beti berdinak direla. Eta lau komentatzen ditu Greg Berlanti, Lena White, Ryan Murphy eta Shonda Rhimes ultra ezaguna. Next egin dugu eta pasapalabra moduko bat, baina zergatik ez dira sortzaile gehiago animatzen? Zer gertatzen da? Nik uste dut, bizitzak berak erronka bat daukala LGTB pertsonentzat. Orduan ez da berbera, beti esaten dago, baina ez da berbera gizon cis hetero bat jaiotzea, emakume beltz eta lesbiana bat dirudunak izan arren biak. Eta orduan, eskalada, Hollywoodera, Hollywood buruz hitz egiten egia. Hollywoodera iristeko ez da bide berdina. Orduan, azkenean, iristen diranak, imaginatzen gutxi dirala, badira, gutxi dira, eta imaginatzen gero ere, beraien, espero dut, eta imaginatzen irresponsabilitate bat sentitzen dutela. Una vez que están ahí, en plan, de representar. Orduan, karo, sartzen dute, eta sartzen dute, eta sartzen dute, eta sartzen dute. Eta horregatik dira, gehienak egiten dutenak, imaginatzen ez dakit. Eta gero honen, zein dakadirua, gizontxuriak. Heterosexualak, orduan, niretzat ez diala animatzen. Sortzaile LGTBQ pioa da, ez dakat los medios importantea dena. Bai. Eta fikzioan ikusten duguna, orduan, errealitatearen isla da, edo momentuz oso fikzioa? Edo izan behar du, baita ere. Ze uste zute? Ez que, ni ados bat nator, fikzioa errealitatearen islada da eta islada izan behar du, baina nik uste fikzioa daukala botere bat, dela beste errealitate bat imaginatzeko boterea eta Aitziberrek komentatzen zuena publikoa ere edukatu behar dela eta beste mundu bat imaginatu dezakegula eta hori oso potentea da, ez? Fikziotik egitea, nik uste. Bai, erabatu. Bai, fikzioa ere hizkuntza da, ez da tresna bat da, eta lo que no se nombra no existe. Eta hori ere gertatzen da, ez? Bai, beharrezkoa da, nombratzea, por supuesto. Gaina, segunda ze pertsonei laguntzen dio baita ere pixka bat kokatzen. Nik gogatzen naiz, nire amonari esan nionean, neska neukala, momentu hortan goinkalen zeuden
nekanetan aroa edo, krezuan hau. Pues netzako salvazioa izan zazion. Amona, goinkaleko nekanetan aroa bezala, ba, ni. Bitu ze errex. Zepa lagundu digun Claro, goinkale, claro. Está infravalorado. Egia da. Beste sortzaile bat komentatzen du ere Gaizka Russell T. Davis, zen gainera, bueno, orain duela gutxi, itzazin estreinatu du imalozuk ikusi dezula. Ez dakit, ze iruditu zaizu gaiaren inguruan, gustatu egin zaizu behintzat telesaia? Edo ze? A ver, nahiko kritikoa naiz ni. Bai, aurrera. A ver, hasiko naiz esaten, nik uste dut bi publiko mota daudela. LGTB publikoa eta publiko heterosexuala. LGTB publikoa ikusi dugu behin eta berri IESari buruzko gauzak. Osea, tenemos la conciencia, ikusi dugu, bizitzen dugu, bizi dute, osea, oraindik biziri daude askok. Eta orduan, nik uste dut, badaudela serie batzuk egin behar dirala beste publikoarentzako, publiko heterosexualentzako. Beraiek sortu dute konfliktua, orduan beraiek ikusi behar dute. Orduan, claro, nik ikusten dut itzazin eta nago como... ¿Por qué me los matas, tío? No me los mates, man. Claro. Joe, tío. Zoriontasunatik, ez? Osea, jende homosexuala eta zoriontsu, mesedez, eta ez dira hiltzen, eta ez dakate iesa, eta fikzio horiek ere oso beharrezkoak dira. Claro, eta gero, a ver, pertsonaiak dira, nahiko estereotipatuta daude, gero, egia esan, seria bi emakumei buruz da, que son una cuidadora y una bruja, eta orduan da, pizkat, como, ostia, tío, ze gertatzen zaizu, te has hecho viejo, tío, no hagas más. No hagas, ze kukumber, berak egin zuen ere kukumber banana tofu, eta egin zuen ere Queer as Folk UK. Hori da. Eta, karo, izan zen, pues, bueno, un pelotazo. Irautza bai. Claro, baina hain egin duzu hau. Bueno, eta jendeari asko gustatzen zaio, Osa, igual estoy cagándola muchísimo. Ez dut ikusi baina ikusi nahi duzu baina. Nahi gustatu zait, baina zuk esaten duzuna ikusten dut. Bai, ez da? Bai, da hala, drama oso potente bat, eta gainera gai bat, ja, da hola, nik ulertzen dut. Jendea egotea ja, bueno, ja está. Sensatzea da, egiten dituztela serie hauek guretzako. Baina gu, eske, tio, guri gustatuko litzaiguke ikustea jendia bizitza normal bat izaten, ez da? Bai, eta maite mintzen, eta... Arrunt. Erronka jarri digu maitenak, normal ez esatea. Bai, eta, eske ez dakit, eta ez dudana ikusi nahi da Pink Washing. Ez da, hau ez da, guri bizitzan nabarmentzen dugu, obviamente. Eta kondizionatzen gaitu eta definitzen gaitu. Baina ez da gure bizitza definitzen duen guztia. Orduan ja pixka nekagarria da. Orduan que lo vean los demás, coño. Bai, arrazoi. Horretan, tramak ez dira igual gehiegi aldatu LGTBIQ kolektiboko pertsonak oraindikan beraien trama hori da. Bakarrik edo? Gehiena, bai. Hor jarraitzen du. Erronka daukate horretik ere, ez dira ateratzen asko. Hori da, beste galdera bazen, Imanol, egia da gizon homosexualak bai ikusten ditugula telesaietan, edo, bueno, ez dakit, baina gertatzen da lesbianak, trans pertsonak, queer, bisexualak, zakit, orain uste dut duela gutxi Gambito de Damarekin hasi dira, bisexuala zen, eta, bueno, sorpresa hartu dute orduan. Zer gertatzen da, zergatik ez dira sartzen? Ez dakit, egia da, gehiak ikusgarritasun gehiago daukatela, lesbianak edo bisexualak edo transak baino. Nahi Gambito de Dama ikusi nuen adibidez horrek positiboki eman zian atentzioa, ze esaten nuen, ostra, ze ondo kontatuta gaina, ze, bueno, seria bea oso fina da, ez? Orduan, etze honezer besterik gabe kontatuta. Oso fin kontatuta, baina fokua ere gehiegi hor jarri gabe. Etzan esaten, hau bisexuala da, eta niri hoi gustatzen zait serie batean, osea, gaia bera ez danean LGTBIQ, osea, historian integratuta di joanean, ez? Ni kanpoa joten izen afaltzean ere laun kuadriarekin ez naiz joten esaten. Hau heterosexuala da, hau bisexuala da, eske, jazta lagun artean gaude eta historiak kontatzen egin geha. Eta serietan hori eskertzen dut, eta Gambito de Daman
Hori adibidez asko gustatu zitzaidan. Horrela gertatzen. Eta lesbianen kasuan gogoratzen naiz lehenengo personaje lesbianak uste ikusi nitula orain gogoratu naiz. Friendsen gogoratzen zate Rosen, Andrea, Bai, bueno, emaztea. dibortziatzen zian beste neska bat ezagutzen zulako. Eta zien bi personaje, eske zu oso gaztea zea, kabroia. Ez duzu ikusi, ez da ere. Ai, amai, Manol! Fatal. ¿Qué hago aquí? Zien bi personaje oso txarto atentzioa. sartu da, Bai, Oso gaizki sartu da, serio, hori, lasai. No la veo. Lasai, esaten dute komentario batzuk, homofobok, flipas, bai. Ya. Baina zu hor Friends telesailan ikusi zenituen personaje lehendabiziko horiek, aldiz, ez? bai, ja atentzioa eman ziaten esan, ala, eta hau, eta gaina irutzeit umore oso finakin lantzen ziala, bueno, eska Friendseko umorea ere esan hain ziztakorra momentu askotan, baina gero hain errexe eramaten zen, eta kapitulo batean eta bestean erreferentzia egiten zitzaion gaina horri. Horrekin oain gogoratu naiz adibidez. Zuk, Lucia, ere sentsazio hori baduzu, gizon homosexualak bai, baina... Bai, baina hori, homosexualidadaren barruan ikuste dut botere harremanak ere badaudela, eta beti gizonak dira, nahiz eta gehiak izan gizona dira, ez? Claro. Eta, bueno, notatzen da, bai, noski. Nik lehenengo bikote lesbiana ikusi nuen seria izan zen Hospital Central. Hospital Central, Bai, ai, bazegoen... Maka eta ez dakit zein ziren. Maka, Hoxe, egia da, bai. Maka. Da, geuia eskema bat egin da. Bai. Eta bai, lesbianak gutxi ikusi ditut, eta gainera, hori, Butch, ez? Feel Good serie hau, niri atentzioa ditzen zidan, ze tipa Butch zen, eta ez, bueno, Butch itxuraz, eta gero ez binarioa bezala, bere burua aurkeztezun ez binarioa bezala. Eta nabaritzen da. Bai, nabaritzen, gioietan, eszenetan, nola, gorputzak ere nola, bai, nola agertzen dira pantailan, nabaritzen da. Bai. Eta gure inguruan begiratuta Euskal telesaietan, bueno, Aitziber komentatu duzu Goenkale, baina horrelako besterik ezagutzen aldituzute. Nik ez dut ikusten edo, baina esan diate goazenen bada, hola, Gazte bat. horren inguruko referentzia egiten den personairik edo. Eta, karo, goazen umeek eta gaztetxo ikusten dute, orduan, gizarte osasuntsu bat hortik eraiki behar da, generazio berrienetatik, umeetatik eta gaztetatik. Hor ondo hasten bali magia, igual, etorkizunean eukiko dugu esperantza txikiren bat. Orduan, bueno, gauza hiek ondo datorkigu. Nik ez nun gogoratzen, baino, bai, Gaizkaren jarraitzaile batek esaten zion Goenkalen emakume trans baten historioa kontatu zutela, Erika. Nik ez dut gogoratzen, Nik ere ez. baina batek esan zuen kontatu egin zela, beraz, hor ere Goenkale berriz ere erreferente izan genu, baina egia da beti kanpora begiratu behar dugula, ez? Momentuz, edo hor direla, baina Imanol, orain beste aukera bat emango dizut, kritiko izateko, ze naizta izan, pues hori, telesaiak, ez? Pues Friends telesaian azaltzen zia, pues bi emakume, lesbiana, bueno, baina telesail guztiak ez dira eredugarriak. Naizta LGTBIQ pluseko pertsona bat azaldu edo trama bat izan, ez dute zertan eredugarriak izan behar. Horrelakoak ere ikusi dituzute eta ordenagailua edo telebista itzaltzeko gogoa izan danak. Bueno, a ver, baina ez, osea, nik aipatu ditut Glee eta Queer as Folken lesbiana. Zergatik, konta Osea, Glee adibidez, a ver, Glee, osea, ezin, osea, amo, ¿vale? Asco, gustatzen zitzaidan Glee, ¿vale? Osea, eso es guilty pleasure bien grande. Baina, bueno, baina egia da, Kurt Hamel dela pertsona gehia da oso estereotipatuta. Eta, claro, azkenean, pues, a ver, uneko bi identifikatzen baldin baria, ondo, baina normal egiten baldin bada hortatik, pues, eske pixkat, azkenean jendea, bueno, a ver, eske horrekin konfliktua daukaz, esaten den, azkenean jendea pentsatuko du hau dela, bueno, cuidao, yo mismo. Ze, azkenean, ez ego importa, ez da? Osa, beraien responsabilitatea da, zer pentsatzen duten.
Baina bai, geli da pixka hori. Eta gero queer as folken lesbianak, bueno, beti haserre, beti de broncas, bat, betetzen zituzten estereotipo hau de una es más masculina, una es más femenina, hau asko gertatzen da, gehietan, lesbianetan, asko, beti, esta dikotomia, esta polaridad, egon behar da. Si no, igual, jendeak, ez dakit, burua ez daiatuko dira, bai. Eta gero, gertatzen da gauza bat glin, aprobetxatuko eta esateko, nik nago pixkat kezkatuta nola representatzen diren gehi gazte askoren historioa ikastolan bereziki daukate askotan abusadore bat izkutuan gaia dana ere, eta gero, por algún motivo del señor, liatzen dira, erlazio bat daukate, orduan berez, biktima eta abusadorea erlazio bat daukate, eta hau gertatzen da... Sex education. Sex education, itzazin, euforia, shameless, y sigue la rueda. Merlin ere gertatzen zan antzeko zerbait, bai. Abusadorea azkenean, gehi umearen responsabilitatea da abusadorea salbatzea, ikusten da horrela pixka bat, como El Salvador, le ha hecho ver la verdad, le ha sacado del armario, como si hubiera... Mercedes, Eta hori gertatzen da gelin eta nahiko kezkagarria da, egia esan. Naiz da, Teresa hauek ez ikusi nola ikusi zute, Imanolek komentatzen duena. Ni sex education ikusi dut eta asko gustatu zaite Imanolek aipatu duna, zen nik heterosexualitatetik, sex education daude bi pertsona, bi gazte gehi dianak, eta bat bere sexualitateakin nahiko gustora dago, armairutik kanpo, eta ez dakiz, eta beste bat da, Imanolek esaten duna, abusadore bat, eta ez du onartu nahi homosexuala dela, eta liatzen dira. Eta, karo, nire ikuspuntua zan, badia bi errealitate, bat kanpuan eta onartuta, eta beste errealitatea dela, ez diot inorriz esango, eta zakitze, netzat esan, bi errealitate, baina bai egia da, narratiba hori bai arriskutsua dela. Hau gertatzen da, ni egon nintzen armarioan zagoen gizon batekin, mutil batekin, baina ez zan nire abusadorea. Ja. No me hacía bullying, sabes? Hor ikusten dut problematika, egia esan. Ja, karo. Bai, bada problematika hori bat. Bai, batez ere, hainbeste errepikatzen baldin bada... Tengo aquí apuntadas 5. Ja, majo. Es que ya badira, Bai, asko dira, bai. Bai. Eta sex education aipatu ez zutela, gazteen ikuspuntua islatzea ere garrantzitsua da, ez? Bai. Horrelako referenteak ere behar dituzte. Eta beharrezkoa, bai. Egia da sex education ikusita, Luziak esan duna ez neuken irakurketa hori egin da, bi pertsonaia hauen kasuan, eta irakurketa interesgarri bezain gordina da baita ere, ez esatea, ostras, zergatik gertatzen dago, eta ez da behin, ez da bitan, gehiotan da, orduan. Eta bai, gazteen kasuan oso garrantzitsua da, ondo ezitzea, ez bakarrik sexualitatean, baina, kasu honetan, bai, sexualitatea sano bat izan dezaten, baita ere, eta... Badakit ez daukada zer ikusirik honekin, baina duela gutxi pornoaren inguruan ere eztabaida handia sortu da, eta preokupantea da ze kontsumitzen duten gure gazteek, eta nondik ikasten duten, eta ze jotzen duten normaltzat. Orduan, eske lan handia dago, eta iruditzait fikzioak, seriek, hor ondo inezkeo eragina handia izan dezaketela. Bai, ni, ados nago, bat natorra aitzi berekin, baina bai egia da, bai gazteen ikuspegia eta gazteak referentziak eukitzea oso garrantzitsua dela, baina nik faltan botatzen dudana da jende heldua egotia ere, bai. Jende heldua, gorputz desberdinak, jende, bai, itxusiak, lehen esan dezuna, ez? Beti gaude pixkat, nik uste beti gaudela hor gaztea, baina, jode, emakume zarrak telebista pila bat ikusten dute. Eta eurek ere representatutak egon berdia, ez da? Claro, bai, liburuetan erantzunak bilatzen ditugu eta telesaietan ere, zergatik ez? Eta gure burua nolabait hor islatuta ikusi nahi dugu, ez da? Bai, claro, por supuesto. Eta gero, gero ere umeak.
Claro. Umeentzako ere gauzak egin behar dira, osea, badaude, nik hemen, osea, puntatu dut, hitz egin behar zenon, sortzaile gazteak Hori da, ere, bai. ezta? Beharrezkoak direla, ezta? Edo beraien papera behintzat zein den. Claro. Osea, nik hemen apuntatu ditut gazte 30, osea, nik gazte pentsatu nahi dut. Gazteak gara. Mesedez, bale, eskerrik asko. Orduan, daukat, adibidez, Rebecca Sugar Steven Universe egin zuen, eta Steven Universe da animazio serie bat, pertsonai lesbiko bat daukana, eta, osea, protagonista da. Eta gero ere Julia Pott egin zuen Summer Camp Island, eta Summer Camp Island da, benetan, osea, la cosa más queer y bonita del mundo. Eta umeentzat da, benetan, bai, osea, zoragarria da, osea, cuarentenan una y otra vez. Eta umeentzako dago... Bai, umeentzako da, eta adibidez, ez dakit, dago fantasma bat, bere gurasoak bi mutil dirala. Pertsonai bat ez binarioa da. Daude alienígena batzuk eskontzen diranak, eta bi mutil dira. Bueno, mutil, son animales, baina bai. Maskulino. Bai, orduan, hori oso interesgarria da, eta gazteak egin dute hori. Gazteek egin dute. Orduan, pues bai, ikuspuntua garrantzitsua da. Oso gazte bat emaztera kontuz, gauza batzuk ez dituzu landu oraindik, ere. Bai, claro. Baina bere ikuspuntua ez, hor egotea mai gainean, ze, bueno, komentatu duzu bezala, Akelarre ikusi duzu, gizonezko batek zuzendu du eta bere ikuspuntua nabaritzen da, gazteena ere nabaritu dadila, ez? Baina aukera hori batzutan ere zaila izaten da, baita ere kolektiboko pertsonak sortzaile izatea, ez? Eta hori ere garrantzitsua da, ze bere errealitatea, bere begirada hori islatu dezakete, horrelakoak ere behar dira eta ze zaila dena ailegatzea, ez? Hori da, bai. Bai, zaila, bueno, badakigu. Bestela ben ez gendeke. Claro, eta aktoren kasuan aitzora adibidez, trans dian pertsona asko komentatzen dute, askotan telesaietan bakarrik kontratatzen dituztela kriminalen lana egiteko, edo prostituzio trametan, drogak eta horrelakoetan. Sentsazio hori ere zuek baduzute telesaiak ikusterakoan edo? Bai, orainik badao, oso estigmatizatuta dagoen zerbait da, ez? Eta sentsazio hori, eta ez sentsazio hori bakarrik leheno komentatzen eginen, uste Pakita Salas seriean gertatu zala, aktore bat erabili zuten transetzana, transpersonai bat interpretatzeko, eta horre hontzan polemika. Eta eskatzen zuten transpertsonaiak direnean trans izan daitezela, benetan. Karo, aktoretako batek esan jo, bestela ere nahiko aukera gutxi dauzkagu perfilagatik, personaje oso konkretu batzuetan sartzen gaituztelako, eta orain gainera beste pertsona batzuk edo beste aktore batzuk hasi behar balima dira transen azalean sartzen. Eta karo, esatezun, non dago muga, ez? Lehengon Twitterrek batek esatezun. Yo creo que los personajes homosexuales solo los deberían interpretar actores homosexuales. Eta nik pentsatzen hon, orduan zertako aktoreak baita ere, ez? Aktorezea beste batzuen azaletan sartzeko, baina transen planteamendu hori benetan oso mamitxo ere ikusitzaidan eta irutzea eta asko dagoela horren inguruan esateko, eta ulertzen dut beraien posizioa noski. Claro, bai. Bai, batez ere, kriston langabezia sufritzen dut. Claro, eske... Orduan, claro, azkenean lanak ez aitzea. Bai, eta gero gaina deitzen dieten bakoitzen ja balimadia pertsonaje hain estigmatizatuak. Drogadituak ez dakiz erreza ezula, jo. Eta gainera ez da inoiz alderantziz. Osea, emakume cis bat, badu transaitea, baina alderantziz ez da, orduan, claro. Bai. Tramposoa da. Era bat. Uste dut Paco Leoni ere gertatu gintzitzaion La Casa de las Floresen egin zuen paperarekin, ez, baita ere. Eta Scarlett Johanssoni, eta azkenean uste eseskoa mantzula, baina bai. Bai, ze personajetan? Trans bat egin bertzun, Scarlett Johansson, eta, bueno, kriston movida eduki zuten, eta azkenean ez izan zuen, baina jendeak kalera atera zelako, bai. Claro. Argi dago, aniztasuna behar dugula, eta badirudi hor dagoela, baina adibidez, 2015an izan zen Viola Davisek irabazi zuen sari bat, emakume beltza, eta bisexuala zen emakume baten papera
egin da. Askotan esaten dugu, orain kritika eta publikoa normalean bat datoztela telesail hauekin edo zinemarekin, baino gero sariak ez dira ailegatzen, edo 2015ean izatea lehen da bizikoa oso gertu dago 2015an nahiz eta orain dana urrut ikusten dugun, hori ere, hau da realitatea, ez? Hau da realitatea, bai. Osea, a ber, gero ere bisexualitatea ez da popularra. Ez da popularra. Ez da guaia. Ez da guaia. Ez da popularra. Representatu dute gehienak dira, osea, LGTB-en gehienak dira, baina ez da popularra. Ez azkenean jendeak kokatu nahi zaitu. Kokatu nahi zaitu, osea, quiere que te coloques. Eta bestela zea, zu lesbiana. zerri bat eta ja. Zu bestela bai. Bai, bestela zea viciosa puta bat. Baina, es que, a ver, hay piedras sobre mi propio tejado, baina es que gu ere izan gea fuertes, haiekin. Ze, ez zera kokatzen, no te atreves a salir del armario, ez dakit, osea, holako gauza pillo bat, eta ez da popularra, ez heterosexualentzat, ez homosexualentzat. Inorrentzat ez. Orduan, karo. Orain zer. Bai, nik ez da bida hau eukidet, nire lagun gehiekin, da, ez haber baino eske, o bat o beste. Erdin ezin dezu egon, nola ezin dezu egon, baina zer zuk esango diazu, gainea zelekutan egon behar deten. Eta gure artean sortu dira askotan eztabaida horiek, eta jo, askotan aldarrikatzen, jo, zea hori ez, ez dakit onarpena da, edo inklusio ez dakit zein dan hitza, baina gero askotan zen nazi eta ze tirano jartzen gean, gu geu ere. Bai, oso binarioak gera, pentsamendu oso binarioa daukagu da, bata edo bestia eta aukeratu inbiozu bestela, hori. Bai. Zuk adibidez, feel good eta de bisexual ikusi ezula komentatu zu, Lucia, ez dakitor, egunerokotasuna eta nola islatzen da? Ongi? De bisexual, bain dela pare bat urte ikusi neban, eta ez dakatu da oso, baina bai, notatzen zan tipia berriro, zala, zuzenaria, aktoria, begirada nolakoa zan, porque gertatzen egite bisexualen kasua, emakume bisexualen kasuan sexualizatzen dute pilo bat, heteroarauak pilo bat sexualizatzen ditu, eta aldi berian ezintzea izan. Bakizu, orduan, hor, nik uste izan zan lehenengo aldia ikusten nebala tipa bisexual bat, sexualizatu gabe, eta bai, bere bizitza bizitzen. De bisexual zan titulua, baina ez zan hori bakarrik. Zizikuma apunte gainea ez daukan kamiseta bat jartzen zuela more or less a woman. More or less a woman. Emakume bat, osea, lo más. Ez que tipia da kriston rollazu da, tipia. Bai. Ikusi behar de, jo, ez emate txokolan. Bai, hemendikateako sekulako zerrendarekin nahi ziren. Baina egia da, kolektiboko pertsonaiak beti etiketa eramaten dutela, ez? Zaila da, telesaietan edo zinean ikustea badutela trama edo historio bat, eta trans dian pertsonak adibidez, beti horrela gorpuzten dituzte, ez? Ezin dira hortik atera. Arazoa hori da. Bai, eta historia hori da, eta fokua hori da. Ez da gertatzen edo gutxitan gertatzen da, esadezula, pertsonai transexual honek arazo badauka, eta da bere laguna hiltzera doala, ez, fokoa ez da bere laguna hiltzera doala, fokoa da pertsonai hau transexuala da. Eta hori, eskeze, hain lineala da, eta hain aspergarria da azkenerako, beti horrela danean. Ni alde batetik ulertzen dut, errealitatean ere gatazka bada. Bai. Eta nik leheno komentatu eta itzi berrik, ni horrekin kontraesanak dauzkat. Gatazka bada eta gatazka bezala islatu behar da, baina ere beste trama batzuk eman behar dizkiogu, ez? Beste imaginario batzuk. Bai, dimensio gehiago eduki ditzala pertsonai horrek. Noski dala trama badakigu zeinan errealitatea, baina dimensio bakarra eduki partez izan ditzala beste geruza batzuk. Nik uste hori asko zaberazgarra izango litzakela, inkluso trama printzipal hortarako ere. Bai. Ados. Osea, ekilibrio bat egon behar da eta posible da egitea. Ekilibrio bat egon behar da, gure errealitatea da, erronkak ditugula bizitzan. Osea, eta que no se puede negar y no puede hacerse una limpiecita. Eta ez da gertatzen. Bai, gertatzen da. Egunero pentsatzen zara zu, gehia edo lodia, edo emakumia, edo queerra,
Orduan hori, pues, egia da, baina ez zaitu definitzen, ez da? Osa, azkenean ez zaitu definitzen, ez du, dena definitzen. Nik ura edaten dudanean ez du pentsatzen, buah, soy gay, gordo, queer. Ibeboago. Eta, claro, orduan, pues, hori egiten dutenean zerietan, pues, da pixka bat, como, Ja. Nekagarria. Ez, baina gero badaude ereduak, azkenean. Baina, ez dute, nik beti esaten dut berdina, call me by your name, X. Call me by your name da kaka, bai. Duten guazin nahi de zoragarria, ez da ez gertatzen. Nik aiatu zen momentu bat, non pentsatzen nu iso. Hain listuak zian. Ja, total, paso aparte. Elkarrizketa horiek, eta aizu, jazta. Iso. Claro, bai, baina, bueno, bai, hor badago, eta era da, geia, Luka Guadagnino. Bai. Baina, ez dakit, egin nahi zuen zeo zer hor de, pues hori, como que no pasa nada, eta niri hori ez gustatzen bat ere. Osea, ez da konfliktoa, drama bat izan behar, baina hor dago. Eta hozan, en los 80, uste dut dala, zala, Italian, hostia, hombre, hola, con esa tranquilidad, ¿sabes? Bicicleta. Claro, es que hori ez da gertatzen, eta nahi askotan esaten dut, adibidez, eredu bat jartzen asko, Timote Chalameten pertsonaia, eske nik ez dut bat, gay bat ikusi hola. Con esa seguridad en sí mismo con 15 años, tío. Daukazu pastel bat zurekin, ez dakizu nolakoa zean, daukazu un conflicto brutal con el resto de la sociedad, etcétera, etcétera. En los 80. Baina frantsesa da. Berdinda, ez daki, frantsesa asko ez ditut ezagutzen, baina, me cago en la leche. Orduan, claro, importantia da, ez dela ardatz bat bere pertsonaiaren garapenarako, baina bere pertsonalitatearen zeozer, edo bere bizitzaren zeozer, markatzen du, ezta? Orduan hori ekilibrioa, hor dago ekilibrioa, bai? Ez, no sé, Bai, ez no. Bai, argi dago, 11 korapilo ditugula buruan. Lehen Luziarekin hizketan, Elisabet Dubalen hitzaldian lehen gogunean berak esaten zuen, bai, ni trans naiz, bale, eta horregatik aktivista, bueno, erretzailea ere banaiz, beraz, nahiago dut erretzaileen aktivista izatea. Bueno, pues, zure buruan baduzu hori, lodiga naiz, txuria nago, ez dakiz eta oraindik zenbat estereotipo edo zenbat pertsonai igual ditugun. Aurrera egingo dugu, edo... Ze, gertatu... Ez, aurrera egingo dugun telesaietan, Vale, markatu. Aldatu egingo gara, ez. Nik ere hola ulertu dut, bai. Hemen moderadora zuzea. Claro, bai ez. Definitivamente, baina, bueno, ezin diegu utzi que hagan lo que les dé la gana, O sea, como con los ojos bien puestos también. Bai, hori da, relajatu gabe. Bai, hori da. Bai. Crossoverrera bueltatzen bagea hemendik 10 urtetara, aldaketa... Bai, mesedez. Egongo da, bai. Espero. Bai. Eta errealitatea eta fikzioa, komentatu dugu solasaldian zehar, baina nola ikuste zute, fikzioa gure realitatea islatu behar du, ezitzeko balio behar du, horren zakit ondorio izan behar du, nola ikuste zute zuek, ze askotan, jende askok esaten du, bueno, telesaiak entretenitzeko eta punto. Bai, baina, bueno, izan laike entretenigarria eta esitzen eta elikatzen zaitun zerbait, eta ematen du entretenimendua dela McDonald's, ez? Osea, izan ditzateke entretenimendua eta ona, eta bueno, eta dibertsoa, eta bai, eta netzat fikzioa islatu behar du errealitatea, baina leheno esan dudana. Beste mundu batzuk imaginatzeko ere gaitasuna eman behar du. Bai. Eta zinemarekin aldea ikusten aldezute. LGTBIQ kolektiboa hor, zakit, presentzia handiagoa du, ez, zezuek ere hor, zineman ibiltzen zaiatela? Bueno, bai, zinema zaharragoa da. Orduan, bai, nabarmena badago. Gero, serien gauza bana esan dut, azkenean pertsonaien garapena komplexuago izan daiteke eta korapilatuagoa. Orduan, bueno, aukera badaukate hor, ez dakit, akatsak ondo egiteko ez da. Bai, zentzeko, bai. Bai, nik zinemaren kasuan daukat pelikula bat oso barruan sartuta,
eta gaina oso lotuta da zuk esan zuenan harira adinaren kontuarekin, 80 egunean, derrepente nik eskertu nun pila bat bi emakume helduen historio bat izatea, bat gaina oso landa eremukoa zen, baserrikoa, eta iruditu zitzaidan ohituta gauden leku hortatik atera gintuztela, ez? Osea, beti igual egia da ohituta gaudela, eta gehiago gai hauetan, lesbianismoaren kasuan, pertsonai gazteagoak dira, edo urbanitagoak, edo ez dakit nola esplikatu. Eta derrepente niretzat izan zen, ostras, kopeteko bat bezala, bi emakume edadetu adinekoia eta bat baserrian bizi zena. Eta, bueno, derrepente hor sortzen zen harreman horrek, hain ondo islatuta zeon gaina baserriko emakumeak bere gizonarekin zeukan egunerokotasun hori. Iruditzait hori bai dela, errealitate oso bortitz bat azaleratu zutela. Eta hori pantailan kontatzea, zinean kontatzea, iruditu zitzaidan netzako maixulan bat. Orain arte ikusi duten pelikularik potentenetakoa niretzat. Egia da, Moriartyko lagunak. Ondo. Ez dut ikusi. Moriartyko lagunak. Ez beraiek egindakoa, 80 egunean ditzen da pelikula. Bai, filminen baduzu ikusi ahal izateko. Zuk zineman Lucia nola ikusi zu asuntoa? Hobeto? Jo, ez dakit. Baiet esan nahi dut, baina ez dakit. Ni printzipioz, gizon heterosexual protagonista duten pelikuletara ez naiz asko juten. Orduan, nire ikuspegia benetan ez da... ez dakit oso... Bai, ez dakit. Sexua gehiago landu behar da, eta erakutsi. Zer gertatzen da? Zergatik onartzen da hobeto violentzia sexua baino. Baina hori gertatzen da denbora guztian, eta onartzen da, ikusleek identifikatuko direla gehiago. Mafian lan egiten duen errusiar batekin, pertsona LGT batekin. Bai, eske oso fuertia da. Eske, hostia. Eske fuertia da. Bai. Ikuste ditugu eredu oso, lehenko gunean zaten nire lagunei, zergatik jendia onartzea zu identifikatuko dela gehiago con Jar Jar Binks o con Yoda que con un gay o una lesbiana o transexual. Hori da distantzia? Pues hori da distantzia. Gizartean ere, erronka luzea. Bai. Desioa askoz ere kapatuago dago, gorrotoa baino, eta pentsatzea gauza tristea, Baina bizitzarrean ere gertatzen da, desioa ez da errex ikusten, hasita harreman monogamoetatik, ez? Beste inor desiatzea edo beste inorekin harreman sexual bat izatea zure bikoteaz kanpo, krimen bat da, eta alderantziz, gorrotoa egunerokotasunean oso errex sartzen zaigu eta ondo ulertzen dugu. Eske beldurgarria da hortan pentsatzea. Totalmente. Orain bai solasaldiarekin aurrera egingo dugu. Eta galderentzako tartea ere utziko dugu gure entzule eta ikusleen artean komentariorik, galderarik. Seguro que sí. Bai. Aupa! Eskerrik asko, Josemi. Esan. Ez duzue gehiagitz egin umoreari buruz eta bereziki, haitzi beremen egonda, sitcom paperaren inguruan, naturaltasun hori lotzeko eta bat, ni adibidez pentsatzen nintzen, Modern Family adibidez bezalako eredu batean, baina egon daitezke beste batzuk, eta ez dakit umorea bereziki eta komedia horretarako, indartsuagoa izan daiteke. Bai, ni oso umore zalea naiz eta oso sitcom zalea naiz. Gero egia da sitcometan dagoen arriskurik handiena dela pertsonaiak topikoetan sailkatzeko. Eta kasu honetan, ni oso Modern Family zalea naiz, baina iritzait pertsonai gehiak, Mitch eta Cam, momentu askotan oso topikoetan sailkatu dituztela. Eta kasu askotan horrek pena emate seria izugarri gustatzen zait, baina nik ez nuke asmatuko egiten ez da, esan nahi dut, kanpotik iritzia ematea zer erresa dan, baina
Ez dakit zein dan bidea naturaltasunakin gai bat jorratzeko, baina komedia eginez, grazia eginez, topikoetan erori gabe, ez dakit, nik hor kontraesan handiak ditut adibidez, eta da justu asko gustatzen zaidan telesail bat, baina kontraesan ikaragarriak ditut. Eta gauza askorekin gaina, aitortu behar dut, topiko askorekin parre egin detela. Osea, Dena. mea culpa, baina ez dakit nun da honor neurria. Ni adibidez, Will and Grace, izan zala oso ospetsua, nik hori ere. bere momentuan zentzua zeukan, baina, klaro, zukartzen duzu orain, eta ikusten duzu serie hori, eta, bueno, bi gizon homosexual daude, eta bat da, paiazo bat, momentu, osea, ez daka inungo, ez dazka kaparik, ez daka ezer, eta ni hori ikusten dut, eta beste humore bat ere gai egiteko izan... Bai, egin leiteke, noski egin leiteke. Bai, eta faltatzen zait, osea, faltan bota dut. Bai, nire genero favoritoa sitkoma da, adibidez, eta gehiago ikusiko nuke, eta gai horiek lantzen dituzten gehiago ere. Ez dakit besteren bat bada hon sitkometan. Eski pentsatzen nago, alde batetik pentsatzen nahi naiz, estereotipoak ondo daudela, tio. Ondo daude, ez baldin badiera ofensiboak. Beti egon gara norbaitek ofendituko dana, beti. Baina gero ere, hay que relajarse un poco, ¿está? Bueno, es que gaur egun dakeu beste uniberso bat dara, el universo de los ofendiditos, hori dala. Osea, humorea egiten dugunontzako da pareta konstante bat, eta geroz eta azal finagoa daukagu humorea egiteko orduan, eta ni naiz lehenengoa estereotipoekin barre egiten dudana. Hile horiekin sartzen bali madia, barre egiten dut. Txikiekin sartzen bali madia, barre egiten dut. Berdin zait, barre egiten dut. Baina ez dira alperrak, tio. Alperrak diranean da rabia, tio. Alperrak, bai. Alperrak diranean da rabia. Bai. Ez egin alperrak, orduan, sí, total, sitcom. Todas las que quieras. Baina, pixka pentsatuta, ez da? Hoi da. Bai. Sin más. Galdera edo komentario gehiago, bai, garatzen. Ni Luziari esango nioke atzeraka eraman nahi dute, edo industriari eraman nahi dute atzeraka. Nik pensatzen dut, duela 20 urte, las series revolucionarias bir zeuden The Wire y A 2 metros bajo tierra, The Wiren pertsonia bat zen, mutila, beltza, dealer, mantxurrena, maskulinoena, baita ere marikoiana. Eta zen alde batean zen oso inteligentea eta oso sentikorra. Eta pertsonia hori adibidez, ez dira agertzen orain horrelakoak pertsonaiak esateko, hau da maskulinitatea, feminitatea, eta behar bada ez gaude binarioak, eta en 2 metros bajo tierra, gehia zen, familiarena, konservadorena, kapitalistaena, elizkoiena, gainera zegoen beltza batekin, beltza zen polizia, eta bukaera nahi izan dituzte aurrak. Zeinek idatzi du hori? Eta, klaro, eta esaten zion amerikanoi, zu zara konservadorea, dauzkazu hemen identifikatzeko gehiena. Eta bestaldean esaten zion, daukagun agian arazoak legearekin, LGTB-ekin, beltzarekin, poliziarekin, ez dakizer. Eta hori izan zen duela 20 urte, eta orain ez daukat. Eta David Fincher da niretzat, telebistako pertsonai onenetariko bat. Eta ez dira horrela, eta aktorea oso ondo egiten zuen, gero egin zuen beste. Horrek erakusten du, egin dezakezula pertsonai potente bat eta bere kontraesanak dazkana, bai. Ez dakit gaur egun olakoak dazkagun, ez dut uste. Nik ez ditut ikusi. Nolakoak? Olako pertsonai konplexuak, kapa askokin, nik ez dut serio ikusi. Ez datorkitoen bertan burura hain garbi. Hombre, ez que, pertsonai horren konfliktua azkenean, zentzua bazteukan, eta hori gertatzen da. Azkenean, badago, nire gertatzen zaetan, hau oso, pixka pertsona da, baina, gertatzen zaetan, lagun batek idatzi zidan, en plan, Imanol, ¿puedes hablar con mi hermana? Va a salir del armal, eta ez daki non kokatu. Eta berarekin egon nintzen hitz egiten, eta mutikoak zan, pues un tío normal. Bueno, joe...
A ver, esango dut hola. Es que no parecía ni gay ni nada. Qué fuerte. Ez, baina, motikoa zan, pues, ez da inbesti ikusten. Ez da inbesti ikusten ez da lakoain komertziala edo ez daukagulako begirada hortan. Baina ez da inbesti ikusten, pues, mutiko bat jorratu dana, pues, normaltasun baten, pues, heterosexualagoa, bere lagunak mutilak dira, ez neskak, ez da nire kasua. Eta bar, eta, claro, batean, soy gay. Eta da, como un zapatazo con toda tu realidad, pues, gertatzen zitzaiona berari, zan hori. En plan, de repente tienes que pedir perdón por algo que te está ocurriendo, eta hau gertatzen da pilo bat, eta ez dakizu non kakatu, eta rompe con todo lo que tú has construido. Orduan, oso interesgarria da pertsona hori horregatik, eta hau gertatzen da gaur egun ere. Gaur egun ere. Orduan bai, ez dauzkago hainbeste eredu, bueno, ez da hainbeste. Ez, guain egiten ari dana da, esan dudana, leno, el que está dentro del armario, eta abusadorea dana, eta gero le salva el otro gay con el que se enrolla y tiene una relación y se casan. Baina, adibidez, maskulinitatea eta homosexualitatearen inguruan, The Big Bang Theoryin, jokatzen dute doble filo hori edo, badago personai bat, Raj Kurrapali, bera, heterosexuala da, baina oso femeninoa da. Eta hor duda horrekin jolasten dute, une oro umorea iterako garaian. Eta iritzait gai bat oso interesantea, ze badirudi maskulinitatea lotzen dugu beti orientazio sexualarekin, da ez daka zer ikusirik. Eta ni naiz lehenengoa esan izan dudana mutil oso femenino bat ikusi orduko, hori gehia da. Zeatik, osea, femeninoa da, igual, ez da oso maskulinoa, baina zeatik da gehia. Bueno, eta hor, ja esartzeatik zer jotzen dugu maskulino eta femenino. Baina eske da, beste meloi bat da hori, bai. Bai, eta beida ze polita litzateken pertsonaiak komplejitate hortan sortzea eta kapa guzti horiekin. Igual guk inbarko dugu. Guk inbarko dugu? Ez que ez balima da, bin inbarko dugu. Bihar kafia sortzitan, hemen. Galderarik, komentariorik, edo bestela. Oraindik pentsatzen dago, beste pertsonai bat da. Eta oraindik ez duzu asmatu. Es Lafayette, tío. Lafayette, el mejor personaje del mundo. True Blood, el mejor. O sea, hoy va, esos sí que son capas. Eta taking no shit. Kaixo, eskerrik asko. Aurreko gaiarekin, humorearekin eta sitcom nik gomendatzen dizuet Brooklyn Nine-Nine, eta han agertzen dira batez ere kapitaina da, poliziaren kapitaina da, gizon beltza eta homosexuala, eta ez dut uste kokatuko duzuenik barruan ditugun estereotipoarekin, eta ikaragarria da, nik sekulako barreak bota ditut horrekin. Eta egin nahi dizuet, galdera bat egin nahi dizuet, eta da, zer gustatuko jatzuen ikustea industrian, gaur egungo industria adibidez, batez ere generoarekin. Lehen esan duzue, adibidez binarismo sartzen ez direnek sekulako arazoak dituztela, lana bilatzeko, edo beste estudiotan adibidez ja entrauta gaude sekulako arazoak izan diela hetero batzuk, interpretatzen role batzuk, binarismoa sartzen ez direnak. Zer gustatuko jatzue zuek ikustea, modu libre batean, adibidez kuotak, kuotak esatea adibidez, euneko bat adibidez izan behar duela ez dakit, minoria baterako ez dakit. Zer gustatuko jatzue zuek ikustea? Ze galdera polita. Bai, ze kompleto. Ze ikusi nahi ez. Gustatzen zait galdera hori, ze nik idazterakoan nire buruari galdetzen diot, zer irakurri nahi dut. Kontatuta dago, ez dago kontatuta. Nik, ontxe bertan, historia zoriontsuak nahi ditut. Eta pertsonai LGTBQI eren zoriontasuna. Osa, ez iesa, ez, Imanolek esan duna, ez da, beste, ez dakit. Bai, nik uste neke hortatik ere badatorrela. Feminista bezala LGTBIQ eren inguruan. Une oro lotzen dugu edo nik behintzat borrokarekin, ez? Eta batzutan bada pixkat nekagarria hori ere fikzioan ikustea. Ez dut borrokarik ikusi nahi, ja borroka egunero bestela ere egin behar dugu. Nei, Luziak esan du moduan gustatu litzaiake zerbait
polita eta erresa disfrutatzeko modukoa ikustea. Badakit oso aktibo zabalak diala, baina borrokarik ikusten ez dan zerbait ikusi nahiko nuke. Fantasia... bueno, bai, gaian... Nik uste dut, ikusi nahi dudana, hasi naiz ikusten. Hasi dira ikusi nahi ditudan pertsonaiak agertzen. Horrekin jarraitu, eta gehiago jarri, eta pertsonak ez pentsatzea, niri gustatuko litzateke gizon cis hetero batek identifikatzea pertsonai horrekin. Eta ez dagotea, justo, borroka hau. Zergatik ez identifikatzen, zergatik sentitzen zu hain urrun. Porque unibertsalak ez gaude hain urrun. Ja, eske... Ez gaude. Hemen nago, kauza. Gero, pertsonai lesbikoetan beste gauza gertatzen da, eta askotan molestatzen didana da, beti hainbeste sexualizatzen direla, osea, gizonezkoentzako erakartzeko erabiltzen diala askotan, eta mila adibide daude. Friendsen insinuazio bat daun bakoitzen Monika edo Rachelen artean lokesa, jogui beti jartzen da. Osea, zatik behati bi emakumeen arteko harremanak izan behar du hain sexualizatua, gizonezkoentzako ez sexualizatua behaien artean, baizik eta gizonezkoentzat. Nik ez dut inoiz ikusi kontrako jarrerarik, ez dut ikusi emakumerik esaten, bi mutila idia musuk, ez? Ez, zatik gure kasuan bai. Japoniarrak pizka bat ditut. Japoniarrak bai? Bai. Ez que segozian seri bat, dala justo esto. Un café social, gizona dira eta japoniarrak deula. Bueno, osea, nik lista bat egin behar dut zuek kontatutako seria guztikin. Beste ezan Brooklyn Nine-Nine esan dezuna, ez? Bale, ikusiko dut. Bale, amaitzeko beste seriren bat gomendatu nahi badezute? Venga, Maiale. Esan. Ez dakitela ikusi zuen, baina Grace and Frankie etorri Bai. Eta iritzu daiterako bai oso erresa dela, gai pilo bat ikutzeitu, oso politak, oso zeak, eta... Arrazoi. Eta bai. Bai. Zaragarri da, bai. Bai, egia da. Eskerrik asko, Maiale. Bai, eskerrik asko. Uste dut amaitu egin behar dugula. Sortzera jun behar dugu. Itziberrek esan du sortzera jun behar dugula. Eta badugu ordua beraz. Imanol Salaberria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Urrengorako Buffy Cazavampiros ikusi behar duzu. Deno, bai edo ez. Mesedez. Bai, promis. Bai. Aitziber Garmendia zuri ere eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Jarraitu sortzen eta borrokatzen ere. Magar pila bat ikasi eta ja etxean gogotxu oidana ikusteko. Etxeko lana baituzu. Eta Lucia Baskaran zuri ere eskerrik asko eta jarraitu sortzen eta idazten laizter irakurri nahi zaitugu eta. Eskerrik asko. Eta zuei ere eskerrik asko. Eta bihar noski crossover gehiago, beraz, ez zaitezte urrutira jun. Urren arte, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Gogoratu, zuen eserlekuetan egon, aretoko arduradunak esan arte. Gogoratu, distopia. Por favor, permanezcan en sus asientos hasta que el personal de sala se lo indique.